Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur martxoak 6 osteguna elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, Isa Egigurerekin konektatuko gara, Txantreako bizilaguna dena. Txantreako auzoak 75 urte betetzen ditu aurten eta urte hurrena ospatzeko programazio luzea eta zabala prestatu dute. Baina elkarrizketa honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukia ikustera. Goazen gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1889ko martxoaren 6an, aspirina erregistratu zuen Bayer konpainia farmazeutikoak. Aspirina azido azetil salicilikoaren izen komertziala da. Charles Frederick Gerhardt kimikariak prestatu zuen lehen aldiz 1853an, azido salicilikotik abiatuta. Hala ere, azido salicikoan aberatsa den sahatsa aspalditik erabili izan da tratamendu gisa. Urte batzuk geroago, 1957ko martxoaren 6an, Ganak independentzia aldarrikatu zuen, Britainiar inperiotik askatuz. Saharaz hegoaldeko Afrikako lehen herrialdea izan zen independentzia politikoa lortzen. Kwame Nkrumah izan zen independentziaren aldeko mugimenduaren buruzagia. 1960an Ganako errepublika eratu zuten Nkrumah buru zuela. Egun berean baina 1976ko martxoaren 6an, Espainiako poliziak Juan Gabriel Rodrigo Nafo gaztea hil zuen Tarragonan. Gasteizko martxoaren 3ko sarraskien aurkako protesta antolatu zuten, baina poliziak ezer hasi aurretik kargatu zuen. Nafo atari batean sartu zen babesbila, polizia atzetik zuela, eta azken solairutik erori zen, oraindik argitu gabeko arrazoiengatik. Gertaera argitzeko prozesu judizialean familiari oztopoak jarri baino ez zizkieten egin. Eta bukatzeko 1984ko martxoaren 6an, Erresuma Batuko meatzarien greba historikoa hasi zen Margaret Thatcherrek sektorea pribatizatu baldintzak okertu eta meatzarien sindikatuari erronka bota ostean. Meatze gehienak itxi eta 20.000 lanpostu desagerrarazteko plana zuten. Ia urtebete iraun zuen greba Erresuma Batuko luzeena izan zen, eta langileen porrotarekin amaitu zen. Ia egunero istiluak izan ziren eta gobernuak guda zikina ere erabili zuen langileen aurka. Grebak eragindako ikatz falta hornitzeko Poloniak saldu zion Erresuma Batuari ikatza. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian Davalor kasua artxibatu eginda, 4 urtez delitu zantzurik gabe egon ondoren. Manu Ayerdik ekonomiaren garapeneko departamentu buru kargua utzi behar izan zuen. Geroa baik eta EAJak UPNren eta PPren instrumentalizazio politikoa salatu dute. Argazki nagusian ekipamendu soziokultural berriaren beheko solairua, 3 altueratakoa eta 9,7 milioiko inbertsiokoa, Medialuna kalera begira. Titularrean, 400 besaulki berri Iruñako erdigunean. Salestarren plazako zibiboxek irailean irekiko ditu ateak. Hori koloreko berrian, N113 errepidean gertatu zen istripua. 4 hildako Fiteron 2 kamioik aurrez aurre talka eginda.
Erdiko berrian, UPNek eta PSNek bardeako defentsarekin duten kontratua mantentzearen alde egin dute. Eskuineko berrietan, alde batetik, Emaus eskolapioak 70ko hamarkadan 6 ikasle oiri egindako abusuak gaitzesten ditu. Beste alde batetik, San Juan, Lezkairu, Ezkaba eta Txantrea hegoaldeko disuazio aparkalekuak. Jarraian, Turismo Departamentuak €1.000.000 jaurti ditu Nafarroan etxe tresna elektrikoen remobe plan baterako. Gainera, Trumpek hilabeteko luzapena eman die Mexikoko eta Kanadako autoen mugazergei. Azkenik, Morenok Bartzelonaren aurka blindajea entzaiatu du. Diario de Navarraren titular nagusian, Europar Batasunak automobilgintzako industria babestuko du Txina eta AEBen aurrean. Osagaien eta baterien berezko ekoizpena lehenetsiko duen plan bat adbiarazi du. Argazki nagusian, 2 ibilgailuak talka egin ondoren zer egoeratan geratu ziren. Titularrean, 4 bizitza sagatan 2 kamioiren talkak moztuta. Fiteroko istripuan 2012tik Nafarroan izandako larriena Bulgariako eta Txekiako nazionalitatea duten 2 kamiolari eta haien bikotikediak hil dira. Goizaldean N113 errepidean talka egin ondoren. Eskuineko berrian, Mutua Navarrak 7,2 milioi inbertituko ditu landabengo egoitza handitzeko. Goiko berrietan, batetik aberastasuna eta enplegua sortzen duten etorkinak. Bestetik zabalguneak Zibibox izango du irailean. Bukatzeko altxatutako Kristoaren lekualdaketa Iruñean. Gararen titular nagusian, Macronek bere burua aurkeztu du Europako militarizazioaren buru izateko. Emmanuel Macron Frantziako presidenteak eztabaida zabaldu zuen bere armategi nuklearra aliatu europarrei eskaintzeko eta Errusiaren mehatxoaren eta AEBren biren aurrean defentsa indartzeko. Argazki nagusian, bilgune feministako, gazte feministetako eta torturetako emakume talde bateko ordezkariek justizia, memoria, errekonozimendua eta erreparazioa eskatu zuten atzo Hernanin. Titularrean, bilgune feministak erreparazio bermeak eskatu ditu emakumen militante torturatuentzat. Tortura indarkeria matxistaren beste adierazpen bat dela salatu zuten. Beko berrian 4 garraiolari hil dira Fiteron. Ezkerreko berrietan, Goikoan euskarazko estrenaldien kopurua ez zen 1,6ra iritsi 2024an. Behekoan, Iñaki Iriondoren analizia dugu. Denbora gainera etorri zaio zerga berrikuspenari. Berriaren titular nagusian Euskal Herrian iaz egin ziren 189.000 zinema emanaldietatik 1% ere ez zen euskaraz izan. Pantaiak euskaraz eta zinema euskaraz taldeek bildu dituzte datuak ikerketa batean. Denera, 900 filmetatik gora estreinatu ziren, euskaraz sortuak 3 eta bikoiztuak 11. Hizkuntza eskubideen urraketa sistematikoa dela salatu dute. Argazki nagusian, elkar jozuten 2 kamioiak atzo N113 errepidean Fiteron. Titularrean, 4 garraiolari hil dira Fiteron, 2 kamioik elkar jota. Goiko argazkian, Pirritx, Porrotx eta Marimototx pailazoak ditugu. Hauen hitzetan, aurren hizkuntzan egindako maitasun kanta bat da maite zaitut. Beheko berrietan, alde batetik euskararen aurkako erasoak gertatzen dira, eta jendeari jakinarazi behar zaio. Renfeko zaindari batek Tolosan eginiko erasoa salatu zuten gazteek lekukotza eman dute. Beste alde batetik, Trumpi eta Putini ongi iruditu zaie Zelenskik Meniarako eginiko proposamena. Jarraian Bardeako tiro eremua bisitatu du Nafarroako parlamentuko ordezkaritza batek. Azkenik hirigintza irizpideak malgutu egingo ditu Jaurlaritzak, etxeak azkarrago eraikitzeko. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Nafarroako gutxieneko soldataren aldeko sinadura bilketa martxan jarri dute sindikatuek. ELA, LAB, Esteilak, SK, Etxalde eta 3 sindikatuek Nafarroko gobernua, enpresariak, UGT eta Komisiones Obrerasen jarrera salatu dute edozein aurrera urratsari atea itxi diotelako. Nafarroako langileak mobilizatzera deitu dituzte, estatuarena gainditutako duen gutxieneko soldataren alde. Eskuineko berrietan, Goikoan irailean zabalduko dute zabalguneko Zibibox berria.
400 eserleku baino gehiagoko auditorioa, erakusketa gela zabalak eta gizarte kultura eta kirol jarduerak garatzeko 3 solairu ditu eraikinak. Obrak azken fasean daude eta udan zehar garatuko dute espazioen buruko ekipamendua. Irailean jarduera propioarekin irekiko ditu ateak. Behekoan, Nafarroako berdintasun teknikariek egiturazko desberdinkeria gainditzeko aldarria egin dute martxoaren 8an. Ordaindutako eta ordaindu gabeko lanen dualtasunaren emaitza urgentziaz agerian jarri eta konpondu beharreko kontua dela azpimarratu dute. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, osteguna, hodeiak atzo baino ugariagoak izango dira eta hego-ekialdeko haizeak zakar joko du. Hodeiek zerua estaliko dute hegoaldean eta zaparrada batzuk botako ditu noizbehinka, batez ere Araba hego-ekialdean eta Nafarroan. Ipar isurialdean hodeiak ostarte batzuekin tartekatuko dira eta giroa lehorragoa izango da. Hala ere, tanta batzuk egin ditzake noizbehinka eta han-hemenka. Hego-ekialdeko haizeak gogor jotzen jarraituko du, batez ere goizean. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira pixka bat, batez ere hegoaldean. Ostiralean ez dugu aldaketa handirik espero. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da, baina egunaren erdialdeko orduetan ez du indar handirik izango. Gauean, ordea, zakartu egingo da berriro ere. Kantauri isurialdean hodeiak eta ostarteak izango ditugu. Hegoaldean lainotuago egongo da eta euria egiten jarrai dezake, noizbehinka zaparrada batzuekin. Temperatura maksimoak ia ez dira aldatuko. 16-19 gradu artekoak izango dira ipar isurialdean eta 13 eta 15 gradu artekoak hegoaldean. Kaixo, lehen aipatu egun bezala, orain Isa Egigurenekin gaude. Kaixo, zer moduz? Oso ondo. Bueno, aurten Txantre auzoak 75 urte betetzen ditu, ezta? Eta hori ospatzeko programazio luzea eta zabala prestatu duzu, ezta? Talde txiki batek pentsatu zuen zeozer berezia egin behar zala, hasi ziren orain dela hilabete batzuk, zerbait txikia prestatzen, printzipioz, baino hasi ziren, bakizu Txantrean elkarte asko daudela, hasi ziren dei batzuk egiten, eta azkenean erantzuna izan da, oso handia, eta baditugu ekitaldiak martxoan, apirilean, festak izango dira oso bereziak maiatzan ere, eta bukatzeko irailean izango dugu egun berezi bat ere. Beraz, 2 hilabete baino gehiago, ekitaldiz beterik Txantrean. Eta zergatik erabaki zen ekitaldi hauek egitea? Ze helbururekin? Azkenean da pixkat urte-urren hau ospatzea, baino ere begiratu hemendik aurrera zer izango den auzoa eta zer izan da. Orduan, ideia zen jende guztiarekin parte hartzea. Orduan baditugu, adibidez, kirol ekitaldiak, baino ere baditugu artistak, erakusketak izango ditugu, kontzertuak izango ditugu, baino adibidez rock kontzertuak baino ere izango ditugu koro batzuk. Denetarik egongo da. Orduan, nahi genuena da zen auzo guztia egotea sartuta, ez? Urte-urren honetan, eta nik uste dut, lortu dela. Eta aipatu zuen bezala, talde txiki baten ideia izan zen, eta ideia horretatik praktikarako prozesu hori nolakoa izan zen? Poliki hasi ziren, haien inguruan, hasi ziren galdetzen, ea jendea egongo zen prest zeozer berezia egiteko, gero Txantrean auzolan aldizkarian, saretan hasi ginen ere eskatzen jendeari. Edozein motatako jendeari berdin dio, adibidez, harmonia, peña, edo futbol talde bat, argazkilariak, prezeuden zeozer egiteko, eta berehala erantzuna eduki genuen, eta
ikaragarria izan da. Ikaragarria benetan politia azkenean zer egongo den, ez? Eta antolakuntza eta prestakuntza hilabete horiek nola izan dira? Auzolanari ere garrantzia handia ematen diozu, ezta? Azkenean, auzolanan ikuste txantrean marka berezia dela, ezta? Lehendabiziko etxeak horrela egin ziren, auzoko jendeak egin zituzten etxe hauek auzolanean, gure aldizkaria auzolan deitzen da, eta txantrean nik uste auzolanean egiten direla gauza asko. Eta horrela izan da, eta esaten dudana, ez? Nik uste hau dela txantreako marka berezia, eta guzti hau, 2 hilabete eta piko hauek izango dira guztiak auzolanean, eta gainera oso roionarekin, ez? Oso giro berezia dago hilabete hauetan txantrean, adibidez inauterietan ere ja nabaritu da, ez? Oso giro berezia dagoela urte hurren honekin. Eta gero, erantzuna ona izan da, nola antolatu zarete batzorde bereziak egin dituzue hau antolatzeko? Bai, adibidez erakusketak egongo dira, argazki erakusketak egongo dira liburutegian, bat izango da txantreako argazkiak historia guztien inguruan, eta hor, talde txiki bat, ez, egin du lan hau. Gero ere egongo da apirilean beste erakusketa txantreako artistekin, eta hauek egin dute guztia. Horrela izan da pixkat, ez, bakoitzak menperatzen duen gaiekin, ez, hasi da lana egiten. Orduan, bai dago talde motor bat lan handia egin duela, handia, baina gero laguntza asko egon da, ez, bakoitzak kontrolatzen duen gaiekin. Eta gero talde motor horrek denak koordinatzen ditu edo? Bai, hori da. Gainera txantrean nik uste jendea orokorrean ezagutzen garela, ez? Orduan talde motor hori denak ezagunak dira, denak elkarrekin egoten geha askotan, kaleetan eta bar, sare sozialekin ere erresa da orain harremanak mantentzea. Beraz, esaten dudana, nik uste lan ederra egin dutela, eta gero inguruan laguntza asko eduki dutela, ez? Eta hori oso politia izan da, ez? Nola egin den dena. Eta, aipatu duzun bezala, programazio zabala dago, 25 ekitaldi prestatu dituzue, eta zertan datza programazioa, zer prestatu duzue? Denetak dago, adibidez, hasten da dena martxoaren 13an, hemen Arga Txantrea elkarteak prestatu du antzerki bat, eta kontatuko du pixkat txantreako historioa humorez. Hori 13an izango da, 14an adibidez Odei Magoa eukiko dugu liburutegian, eta horrela, egunez egun izango ditugu ekitaldi pilo bat. Nik azpimarratuko nuke, martxoaren 29an zerbait oso berezia egongo dela, ze ospatuko da, jende guztiak dakienez, Franco etorri zen txantrea inauguratzea. Badaude argazki batzuk orain Harmonia Txantreana peña den balkoi horretan, han egon zen Franco, eta jende pilo bat etorri zen hau ikusteko. Orain berriro ekitaldi berezi bat egingo da, umore askokin, sorpresa hondikin, eskaera bat dago, txantreako jendeari eta kanpoko jendeari juteko, izango da 29an, martxoaren 29an 12etan, Felixen Parantzan, Harmonia Peña dagoen tokian. Jendeari eskatu diote 50ko hamarkada horretako jantziak eramatea. Umore handia egongo da, sorpresak egongo dira, eta nik uste oso jaialdi berezia egongo da, gero egongo da ere bazkari bat, Harmonia Peñan, eta egongo da musika, eta benetan nik pentsatzet pena mereziko duela. Osea, berriz inaugurazio hori bizitzeko aukera izango dugu. Bai, hori da, baina ja tituloa ez, patxi badator, bakarrik horrekin ikusten dela. Zer humorekin izango dela ez, badakit oso kotxe berezi bat alokatu dutela, garai horretako kotxe berezi bat, ez, patxiren sarrera ongi egiteko, eta badakit ere gidoi bat ari direla lantzen, auzoko pertsona batzuk, zeo zer grabatuko dela ere,
oso divertigarria izango da. Eta nork izango du Patxi izateko ohorea? Ez dakit, egia da sekretu handia dagoela inguruan, sorpresa izan behar delako, ez? Baino nik uste bideo bat aterako dela aste honetan edo horrela, ez? Pixkat ja animatzeko asuntoa eta pista batzuk emateko, baino sekretu handiak daude egun horren inguruan. Bueno, itxarongo dugu bitartean. Eta ere bi bideo prestatu dituzue, hau izango da haietako bat, eta gero beste bideo bat prestatu duzu, ezta? Bueno, bi bideo atera dira, oso bereziak direla, bat pixkat orokorrago, baina bueno, txantrearen inguruan, eta hau desberdina da, hau egingo dute martxoaren 29 inguruan, baina bai, bi bideo oso bereziak asko mugitu direla auzoan eta jendeari izugarri gustatu zaie, bueno, azkenen hori, ez? Urte hurrenaren ospakizunaren inguruan eta batez ere erakusten ze harrotasuna dagoen ez txantrean, txantreakoa izateagatik. Eta nik esaten dut hori eta harrotasun hori daukat, baina niri Gipuzkoarra naiz, baina bueno, hor daukat, ez? Bihotza bitan, ez? Piskat txantrara, piskat Gipuzkoarra baino bai. Hemen harrotasun politia dago eta hori ere nabarmendu izan bideo hauekin. Eta txantrearen historiako ekitaldiak ere egingo dituzue, historia kontatzeko eta nola izan dira 75 urte hauek? Bai, mahai inguruak egongo dira, nik uste oso interesgarriak izango direla. Gero, txantrean auzoan aldizkarian adibidez badago hilabete honetan, ez? Zati berezi bat, eta asaltzen dute nola izan den historioa, ere hitz egiten dute txupinazoa botako duen gizonarekin, Jesus Tidapu deitzen dana, 92 urte ditu, garai horretan, etorri zenean, auzolanean etxe hauek egitera, 18 urte besterik ez zuen, berak kontatzen du historioa, bera izango da txupinazoa botatzen duena, beste batzuekin. Orduan, pertsona hauek oso, bueno, nik uste paper garrantzitsua daukatela, ez, hilabete hauetan, bai. Gero ere, txantreako jaiak ditugu, begibistan, bertan zerbait berezia egingo duzue? Bueno, hori txupinazoa garai horretako pertsonak botako dituzte, badakit gainera urduri daudela horrekin. Gero baditugu ere atera dira zapi batzuk bereziak, urte hurrenarekin, eta printzipioz bai eskatu dute kalean festa bereziak izatea, ez, honen inguruan. Orduan bai, ere egongo dira ekitaldi bereziak. Nik uste dut urte honetan dena berezia izango da eta puntu hori ukiko du, ez, urte hurren honetako puntu hori gauza guztiak eukiko dituztela urte osoan, ez bakarrik 2 hilabete hauetan. Eta gero, egun berezia bezala, irailaren 6 daukagu, zer prestatu duzu egun honetarako? Hori printzipioz izango da bukatzeko urte hurrena, baina esaten dudan bezala, nik uste dut urte guztian, oraindik egongo direla gauzak, baina bai egun hori oso berezia izango da festa handia, egongo da, nola gustatzen zaigu gauza guztiak ospatzea bazkariekin, musikarekin, egongo da kalderete lehiaketa, hori, kalean, ez, bizi handia ematen duena, egongo dira erraldoiak, egongo da konzentrazioa, erraldoien konzentrazioa, sanpantzarrak egongo dira, musika egongo da, izango da egun bat dianak egongo dira ere, orduan oso egun berezia da, irailean gainera, orokorrean eguraldi ona egiten du, orduan espero dugu, ez, egun zoragarria izatea ospatzeko ongize, askotan jaietan gertatzen dana, kaldereteak eta gozoriek egiten ditugula, baina askotan eguraldi txarra eukitzen dugu. Orduaneak kasu honetan suerte daukagun, rock kontzertuak ere eukiko ditugu, eta izango da, festa handi bat, eta nik animatzen dut jendeari, txantreakoa ez den jendeari, ez, etortzeko ez bakarrik irailaren 6ean, etortzeko hilabete hauetan, edo zein ekintzaraz, gonbidatuta daude, eta nik uste oso ongi pasako dutela. Mundu guztia gonbidatua dago, ez, txantreara joatera?
Bai, festa urteurren hau ez da bakarrik guretzat, nik uste jende guztiarentzat dela. Eta gainera ikusi, erakutsi nahi dugu ez, Txantrean migratzaileak eraiki zuten, ez? Beste tokietatik etorri ziren, bai Nafarroatik. Lehengo egunean egon nintzen hitz egiten gizon batekin Melillatik etorri zela adibidez. Orduan, bueno, hemen harrera ona, ez? Hemen egin dute auzo bat eta nik uste dut beti Txantrean saiatzen garela, ez? Jendeari, ongi etorri politiak ematen, ez? Orduan, bai, jende guztia gonbidatuta dago. Eta zer da ospakizun hauetaz espero duzuena? Ez dakit, nik pentsatzet ilusio handia dagoela, ez? Prozesua, ez? Hau guztia egiteko ezen espero hainbeste gauzak egitea. Atera da hori auzolanen, oso politian ikusteet izan dela hau guztia antolatzea, eta espero dugun erantzuna, oso ona, espero dugu erantzuna, eta batez ere disfrutatzea. Jendea disfrutatzea, auzoko jendearekin, ez? Dena prestatu da auzoko jendearekin, eta espero duguna hori da. Batez ere disfrutatzea, ospatzea, eta jarraitzea auzo bizi bat izaten. Bueno, Isa, baina bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan, gonbidatu, ekitaldietara gerturatzera. Bai, hori da. Bueno, lehendabizi eskerrak eman Txantreako jende guztiari erantzun horregatik, ez? Oso politia izan da hau guztia prestatzea. Orain geratzen zaiguna da disfrutatzea eta hori, berriro esaten dut, ez? Gonbidapen hori luzatzen dut jende guztiari Txantreara etortzeko eta gurekin ospatzera urteurren hau. Bueno, Isa, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta konektatzeagatik. Eta, bueno, ea zer moduz joaten diren ospakizuneko ekitaldiak. Mila esker. Agur, ondo segi. Agur. Tengo tantos recuerdos de esta casa que me daría hasta pena en un momento dado si tuviéramos que venderla o cualquier cosa. Me da como muchísima pena. Es como un patrimonio que merece la pena. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai. Y aquí no había nadie más que nadie. Entonces, eso hace mucha unión. O sea, aquí no había ni... Aquí todos currelas y una mano te echas una mano uno a otro. Y es como un pueblo, porque aquí con un vecino, oye, ¿qué tal estás? Ahora mismo a la Begoña. O alguno, ¿qué hace tu padre? ¿Qué tal? Ha sido siempre así. Soy de la Chantrea y quiero agradecer a toda la gente que ha trabajado en las diferentes asociaciones antiguamente, cuando yo era joven, a los que están trabajando ahora. Y eso, que estamos orgullosos del barrio y que aquí nacimos y aquí nos moriremos. Pues yo llevo viviendo en la Chantrea, soy de las más antiguas, llevo 75 años y hau pa Chantrea. Chantreakoa naiz, beti danik bizi naiz hemen eta oso harro nago. Yo también soy de la Chantrea de toda la vida. Pues la integración en el barrio ha sido muy bonita y muy buena. Y es un barrio pues muy acogedor, es bonito y ahora todo el mundo añora venir aquí. Es un barrio en el cual hemos sido muy felices, toda la gente que vivimos en él, que vinimos pequeñitos desde 4 años y yo tengo 77 y todavía sigo viviendo en la misma casa que estuve desde entonces. Entonces ha sido para mí pues entrañable, acogedor y nostálgico ahora. Vine con meses a vivir con meses y tengo 73 años y estoy encantada. Nos hemos criado aquí todas, encantada. Tenemos Chantreako naiz eta harro nago. Mi nombre es Lucky Josefa Mozusi. Yo me vivo aquí en Chantraya. Yo llevo casi 17 años aquí viviendo en Chantraya. La gente de aquí está muy amable y yo estoy muy contento para vivir en este barrio. Guere Chantreako akara. ¡Aupa Chantrea! Soy chantreano y estoy muy orgulloso de ser de aquí, de la Chantrea. Soy chantreana hace 70 años
y me siento bien orgullosa de ella, de eso, y viviré toda mi vida siendo una txantreana, y aquí vivo. Aupa cuadrilla, aupa txantrea, bizi eta gozatu auzoan. Yo soy txandreano, de pura cepa. Como tengo un hermano aquí, en el 53 ya andaba yo por aquí. Andaba ya por estos barrios, hice una cuadrilla. Más de la mitad de mi vida la he pasado en la txantrea. Y siempre seré txantreano. Orgullosa de ser de la Txan. Txantreakoa naiz. Txantreakoa naiz eta harro nago. Llevo ya la txantrea más de 50 años, 52 o por ahí, y estoy encantada. Zorionak txantrea, argazkiak egiten ikusiko gara. Llevo toda la vida viviendo aquí y no me pienso ir, lo he hecho los ahorita, mi señora esposa. Salvo que me voten. Llevo toda mi vida en la Txan y me encanta la Txan. Aquí estamos para celebrar el 75 aniversario del barrio de la Txantrea y que sea por muchos años más. ¡Aurrera Txantrea! ¡Aupa Txantrea! Ni txantrean bizi. ¡Aupa Txantrea! ¡Zorionak txantrea! ¡Aupa Txantrea! ¡Gora txantrea eta gora moria! Un poco últimamente. ¿Qué dicen los chavales? Es que ya cuando... Y eso que se ha ido el sol, Estamos como nada, pero... Tú, lo que has cambiado el barrio. Ya. Y hace 75 años, ¿cómo sería esto? ¿Y lo que cambiará? No sé, pero yo sé que me va a quedar aquí. Yo también. Eso, nos quedamos. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mi esker zuen arretagatik, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.